25 galdutako. 39 tantotik. Asko dira. Erdi-erdiko sakea, ongi utzi dio Albitzuk. Zubietaren eskuinka da. Jo. Baina pelota ibili larri, Bai, asko. Zora mano Zainar. Irujok, gaizki jo diu, gaizki utzi du. 22 eta 18, garaipena. Segartzeko bikotearentzat, Aimar Olaizola eta Albitzurentzat. Irujok Albitzuri urrundik agur egin dio eta zuzenean aldageletara sartu da. Eta segartzeko bikotearentzat izan da garaipena. Partida ez da ona izan. Ikusi duguna baino askoz ere ikuskizun hobea espero genuen. Baina ezin zaie hauek daramaten tropearekin beti fresko eta inspiratuta egoterik eskatu.